kontatu zidan bai, amak ere hori gogoratzen zuen, nola etxandietan, Montekalbo rantzagoa zela Dorominotik Gernikara bidean, Montekalbo gainera heldu orduko etxandieta baserri handi bat dago, bi arku dituena, eta hori izan zela ospital bezala, horra ekartzen zituzten zaurituak, horra atenditzen zituzten, eta zaurira osatzen ez zirenak hildakoak, gero hor karroan hartu, burdian hartu, eta bajatzen zituzten Ilurretako kanposantura. Orduan, eleizostean zegoen, elizari pegatuta, zegoen kanposantuan nik hori ezagutu dut. Badira urte batzuk, desente, kendu zutela hortik kanposantua, eta nik horko ezurrak eta ikusi ditut pilatuta, eta jolasten ibili izan du gara ezurrak alkarri botaten. Hori, ez dakit nun dauden, horko ezurrak igual, Ezekiel Sakristoba jakin ditzazke igual daude nun baiten enterratuta dena batera, edo